Muskizko bizilagunek Petronorrek bertan eraiki nahi duen koke plantari buruzko iritzia emateko eskubidea dute aste honetan. Egitasmoaren aurkako plataformak antolatuta, auzoz auzo ari dira galdeketa egiten astelehenetik. Larunbat arte egingo dute. Egun bakoitzean, herriko hiruzpalau gunetan egongo da kokeren aurkako edo aldeko botoa emateko aukera. Guztira, Muskizko 15 gunetan. Aste artean Sobalbadun etorbidean jarri zituzten kutxak eta hainbat herritar joan ziren bertara. Han izan ginen Edorta Arostegi koke plantaren aurkako plataformako kidearekin. Instituzioek beraiek antolatu beharko lukete halako konsulta. Ez zuten egin nahi, eskatu genuen, uko egin zioten, horretarako bildu genituen sinadurak, hala ere, udalak uko egin zion egiteari. Orduan ja, ikusita haien posizioa, kokeren kontrako koordinadorak hartu zuen erabakia, konpromesua herri konsulta honi bultzada ematea, egitea. Plantak herriari eta herritarrei hainbat kalte sortuko dizkiela uste du Arostegik. Darama hemen Petronor, 40 urte, alde batetik hori badurako okupatuz, eta beste aldetik bere badu eragina, bai herritarren osasunan, bai inguru giroan, eta kaltegarrena da osasunaren eragina. Oso nabaria da, nola hemen herrian, hainbat gaixotasunak, adibidez, minbiziak, minbiziaren porcentaia ziur batez bestekoa, baino altuagoa dela, hori begibistan dago. Baina ez dute nahi egin halako ikerketarik. Zalantzan dauden muskiztarrak euren boza ematera animatu nahi ditu Arostegik. Askori entzun diot, galdera tipikoa ez, zertarako. Zeren, hauek egingo dute indarrez eta honekin zer lortuko dugu, zeren gainera ez da erabakigarria. Halako zalantzak egon daitezke, normala da. Eta, baina hala eta guzti gu pentsatzen dugu eta jendeari animatzen dugu, nahiz eta konsultiboa izatea garrantzitsua dela iritzia ematea eta ikustea, ez irudikatzea. Emaitza larunbat honetan bertan jakinaraziko dute. Hala ere, Edorta Arostegik argi dauka zer gertatuko den. Emaitza bat edo beste izan, herria da garai aterako dena. Ezetza erabaziko duela, ziur asko. Baina horretaz aparte irabaziko du herria. Herriak irabaziko du, bere konsulta egiteagaitik, herria irabaziko du, zeren herria esango du, esan nahi duenaz. Herriaren garaipena izango da bai.